Haman alderritik nire iteketa Gregorio Jose Agirre esan politika destakatu beren jarrera, familiako jarrera, betiko karlista, eta beren semetariko apai, Isidro Agirre Gorriño, hori Bilon letresista zan eta Bilora jonzan bierrien garai hartako Iberdrora, Iberika Petrozala fabriko duen izena, eta nebile zan kobradore, eta neko ezagune jente asko artien, Iberdroko edo garai hartako Iberdroko faktura kobratzea ban azalako, neko bizon publikoen berabe jeltzalea zan. Gerran transportestan ibilzan, eta transportestan ibili ondoren preso hartuko eran salatu zuten eta pena de muerte eman zoien, lortuan pena de muerte hori liberatzie, bina norbaitek behitasun askorik ezabaroki berengan, hori bigarren aldiz salatu bien, bigarren aldiz pena de muerte eman, baina bigarren ere genituan. Oso gazterik, bina kanzer bateaz ezan gerrostien. Gerrostien heroiko hamarkadan. Zein ez ezan beren pekatu estatutu edala eta estala referendunen zanien, berak kambio bat emiltxe bat Iberdrorekin Bilon, orduen Bilboko mendatako gentiri, krizeda zegoenak Bilon, esan zei, domekan edo seguretan, jute matzari mendatara estatutun alde botu emoten, baina eki benongo zute kamigen, familizaz pasau egunen mendatan, eta gero ni barrido, bueltan ekarko zute. Orduan, eskursina antolatu ban, botuen truke. Eta hori, birudiz kamioka da horrek, bost honak izin ziren mendatan estatutun aldeko, estatutun aldeko referendun hori iruazteko. Eta hori da ez dutzen aparkatu eta horregaitik izan beren gero gerrausteko arazoen irudinez. Hori egizan askorik ez dugu ezagutzen zen izan arrazoi garrantzitsuena. Zure osaba horrena, osaba zure amaren Isidro Agirre Gorriño horrek, orduan epaiketak izan zituen edo azkenean epaiketak izan zituen eta denpora handi bat kartzelan eban, ez dakit naz gogoratzen, ez dakit zenba denpora izan, baina epaiketak izan zuen eta Santoniako kartzelan egon zan eta jantzu zentiortan suerte okiban, suposatzen dugu beren hori Iberdroko lan nadala eta ez tala, baukiko bala, abale bat lortuko bala. Zerrezen bai jotzuten norbaitek herrikoek ez duzun baitasun handiri, baina lortuko bana abalak izate ziren berrezena, norbaitek, regimeneko norbaitek abaletie, eta lortu bat zen abalak eta urte ban aurrerantza bizirik.